jauna zuekin, senideok, aitor ditzago humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala, ospatuan izateko. Erroki jaunak, Kristo erroki, erroki jaunak, erroki dakigula, jainko guztizatzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaizala betiko bizitzara. Egin dezagun otoituz. Begira jauna begionez zure sartzaioi, eta emaizki duzu ugari zure graziari joaiak. Fedez, esperantzaz eta maitasunez duturik zure eginduak betetzen ernaila ezagun. Zure Sena Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure ginen Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizioetan, gizaldi eta gizaldietan. Exodo liburutik. Egun haietan jakinarazi zieten Egiptoko erregeari, Israel herriak ihes egin zuela. Faraonen eta haren zerbitzarien gogoa aldatu zen herriak buruz, eta onenen mintzatu ziren. Zer egin dugu, nola zutzigiegu gure morro Israel herriak egiten. Prestarazi zuen Faraonek bere gurdian. Hartu zituen berekin gudariak, 600 gurdi berezi eta Egiptoko gurdi guztiak bakoitza bere agintariekin. Jaunak eraginda, atera zen Faraon egileanak eginez Israelaren atzetik, hauek pozik zihoazelarik. Egiptoarrek atzetik jarraitu zioten Israeldarrek, bere gurdi eta zatizkoekin. Eta itsas bazterrean, Feiroten harrapatu zituzten, Baal Safori buruz buru geldituta zerterarik. Faraon hurbildu zenean, Israeldarrek begiak jaso zituzten eta ikusi Egiptoarrak gainean zituztela. Orduan, ikara handia sartu zitzaien Israeldarrek eta jaunari deika hasi ziren. Moisesi esaten zioten, ez altzen Egipton hilobirik, gu basamortuan hiltzera ekarri gaituzu. Zer egin diguzu Egiptotik aterata. Ez algenizun esaten Egipton, utzi gaitzazu bakean, Egiptoarren morroi izango bera. Nahiago dugu, arren haien morroi izan, basamortuan hil baino. Moisesek herriari erantzun, ez beldurtu, egon sendo, eta ikusiko duzuen, gaur bertan jaunak ekarriko duzuen salpamena. Gaur ikusten dituzuen Egiptoarrak, ez dituzuen benide gehiago ikusiko. Jauna burukatuko da zuen alde, zuek egon zain isil-isilik. Jaunak esan zion Moisesi, ze ari zera neri oiuka, esan Israelaren abia daitezela. Jaso zure makila, zabaldu zure eskua itsas gainean, eta erdeni egizu itsasoa. Israeldarrak itsas barruan sar daitezen, oinik guztigabe. Nik Egiptoarren bihotzak gogortuko ditut, ondotik jarrai bezaizuneten, eta aintzaz beteko naiz Faraonen bizkar, eta haren gudari talde gurdietan gudarien bizkar. Ikusiko dute Egiptoarrek, nik naizela jauna, aintzaz beteko naizenean Faraonen bizkar eta haren gudari talde, gurdi eta gudarien bizkar. Jaunak esana. Erantzun salmoa, kanta jaunari kantu berri. Kanta jaunari kantu berri. Kanta dariogu jaunari garai delako, zaldi eta zaldun itsasora amindu dituelako. Kanta jaunari kantu berri. Bera izan da nire saldamen, hau dut nire jainko, zabaldu daipatuko, guraso nahitan beranik oratuko. Kanta jaunari kantu berri. Jauna zuekin, Jesu Kristoren evangelioa
San Mateoren liburutik. Aldi hartan idazlari eta farisea batzuk honela esan zioten Jesusi: irakasle, ezaugarri bat egiten ikusi nahi zaitugu. Eta harek erantzun zien: gizaldi gaizto eta sasi jainkozale honek ezaugarri bat eskatzen du, baina ezaugarririk ez zaio emango. Jonas profetarena besterik. Jonas itsas mamuren sabelean 3 egun eta 3 gau egon zen bezala, hala egongo da gizonaren semea lurraren bihotzean. Auzi egunean, Ninivetarrak gizaldi honen aurka jaikiko dira, eta gaitzetsi egingo dute. Haiek Jonasen hitzaldiagatik bihotz derritu baitziren. Hona hemen berriz Jonas baino gehiago dena. Auzi egunean, hegoaldeko erregina gizaldi honen aurka jaikiko da, eta gaitzetsi egingo du. Lurraren azken mugetatik etorri baizen Salomonen jakinduria entzutera. Hona hemen berriz Salomon baino gehiago dena. Jaunak esana. Garai hartako idazlari eta farisea haiek behintzat gaurkoan ebangelioan agertzen diren haiek bezala, gure garaietan ere entzun dezakegu holako esaldia: nik ezaugarri bat edo mirari bat ikusten baldin badet, ordu sinistuko dut. Eta hala esaten zioten Jesusi. Jesusek ordea nahiko mirari egin izan zituen, baina berak ezagutzen zuen modu hortan hizketan ari zitzaizkion jendeen bihotzak. Bazeki ez zirela miraria ikusita ere bihotz berrituko, ez zutela bere iritzia inolaz ere aldatuko, gogortuak baitzeuden. Horregatik, mirariren bat gertatzen zenarik, haiek ezin ukatu zuten, azken finean gertatuta gogoz bat, denek ikusitako goz bat baitzen, baina esaten zutenan, deabru honen poterez egindako ezaugarria da hori hoxe da. Horregatik, haiek bazuten aitzakia prest, erabat Jesusi kontra egiteko. Sinistu nahi ez zutenek beste batzuk bazeuden, halako jakin-minez gerturatzen zirenak, eta esan genezake borondate honez, mirariren bat ikusi, eta horrekin bihotz berritu, konbertitu egiten zirenak. Eta gaurko evangelioan Jesusek bi gertakizun historiko importante aipatu ditu. Hain zuzen ere itun zaharrekoak, jende askorentzako, edo behintzat jende importanteentzako bihotz berritzeko motibu izan zirenak. Lehenengoa, Jonasek Niniven egindako predikua. Pentsatu behar dugu, Jonasek alde egin nahi zuen, baina historian agertzen zaigu zugarrizko ekaitzak hasi zela, eta bera bota zuten itsasora, eta orduan ale handi batek irentsi eta eraman zuela Niniveko itsas bazterrera. Eta haintxe Jonasek jangoikoak eskatutako predikazioa burutu zuen, eta Ninive osoa bihotz berritu zen, konbertitu zen, denak zakuk izkantzi, barau egin, eta jangoikoari bihotzetik humiltasunez barkazio egin eskatu zioten. Horregatik, jangoikoak barkatu egin ziren. Gero Jonasek gaizki hartu zuen, esan ez nik halako profezia egin izkiet, izugarrizko ondamendiak etorriko zirela, eta ez duzu kumplitu. Baina jainkoak ulertarazi zion errukia zer den. Beste kasua, Jesusek aipatzen diguna, da, hain zuzen ere, Sabako erreginarena. Salomonen jakinduria ezagutu nahian, haitu zuelako halako jakinduri handia zuen errege bat Israelen bazegoelako, joan zan Etiopiatik areaino, eta ikusita jakinduri handi hori sinistu zuen jangoikoarenan emakumearen. Eta Jesusek esaten dio bere garaikidei, eta hemen badezuen Salomon baino
baino gehiago den bat, eta Jonas baino gehiago den bat. Eta hala ere, ez dezuen sinistu nahi, batez ere, idazkari eta farisearrei zuzendutako hitzak dira. Eta lehenengo irakurgaian gaurkoan agertu zaigu Israel herriarentzat, esan genezake bere historian egon zen miraririk printzipalena, bere fede osoa oinarritzen duena, eta da jangoikoak herria Egiptotik askatu zuela itsaso gorria zeharkatuz. Horixe zen haientzako esan genezake bere fedearen gauzarik printzipalena, euskarririk handiena. Gurasoek seme-alabei kontatu eta haien beste bere seme-alabei eta hola gizaldiz gizaldi transmititzen zena. Gure gurasoek itsaso gorria zeharkatu zuten jangoikoaren indarrez. Horixe da Israel herriari bere fedea oinarritzen diona. Eta Jesusek ere aipatu ditu eta honekin bukatuko dut bere piztuera seinale bezala esaten die gizonaren semea Jonasek 3 gau eta 3 egun balearen tripan egongo zen bezala, balearen sabelean egongo zen bezala, gizonaren semea egongo da lurrazpian. Bere piztuera nola baitere iragartzen du Jesusek esaldi honekin, ulertzera emanez horixe izango zela seinalerik, ezaugarririk, miraririk handiena, eta hala da guretzako kristauentzako Jesusen piztuera. Gertakizun historiko horrek oinarritzen baitu gure fedea Israelarentzako itsaso gorria zeharkatzea izan zen bezala. Eta egiten zagu orain gure eskariak. Eskatuko dugu sinisteko zailtasunak dituzten guztien alde. Jangoikoarekin pertsonatik topo egiteko aukera izan dezaten eskatuzailegun jaunari. Eta gure hildakoen alde gaurko ezasaltuan bereziki gogoan hartuko ditugu. Miguel Mariezturrena, Josefina Berasain, Francisco Ugalde, Jose Saralegi, Eti Gogortzar, Juli Villabonan, jaunak bere baitan hartu eta handik gure aldetik izaten eskalezaileko jaunari. Entzuna eta honak bihotzez egiten dizkizun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
zuen eta jan guztiok hau nire gorputza bat da, zuentzat emango dena. Afaldo berdin ari zaturik, berriz eskerrak emanez, bere ikastei emazien esanez. Hartza zuen eta eran guztiok hau nire ogoraren kanizatata, itun berri eta betikoaren ogola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire ekarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jaunan, zure seminaren evidentza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kanizan eskaintzen bizkizugu zuri eskerrak emanez, alarean zure sartuntzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak batekin gaitzala. Gogoan izan jaunan, mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizan, eramazun beintoskusura Frantzisko gure ikasatuarekin, Frantzisko gure hartzagarekin eta gizon guztiekin batean. Gogoan izan jaunan, bizeko itxarotenak badiran gure segideak, bereziki, Miguel Mariez Gurrena, Josefina Begasai, Frantzisko Ualden, Juli Villabona, Epiko Gonza, Jose Eskalegi, eta hitako guztiak aritzazu zure horbegiaren handitan, errotizak izkitu horren, gu guztiok betiko bizitzen itxenezagun, jangoikoaren Ama Maria Batsuarekin, San Jose bere senagarekin apostolu santuekin eta gizaki guztietan, zure aizkide izan diren santuekin, haiekin batean gure zentzagun, Jesu Kristo zure seminaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jangoiko guztiun hori, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztiak gizati eta gizati guztietan, salbatzaileak agindu eta erakutsiak jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zendutan zerena, santo izan hori zure izena, etor bedi zure errenduan, egin bedi zure gaian, zegoa bezala lorren ere, emaitu zure gurutako okia, barkako gure zonak, guk ere gure zonak bakartzen dugu ezkero, eta ez dute taldean da, baina atera gaitza zuzetik. Atera gaitza zuzetik, gaitz guztietatik emaitu zu bateak gure gurutan, zure errokinean eskarpekatik garri bizile izen eta estualietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zaikon dela. Jesu Kristo gure jauna zure apostoluei bakea uzten dizuet bere bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi bezala, gizaldi eta gizaldietan, jauna bakea eti zuekin. Eta eskolik eman gabe, emaiozu bakea kare. Jangoikoaren dutxa, zuk entzen dezu, bakatua, Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak entzen duena zoriontsuak jaunaren maila dituak. Jaunaren izan zorion, etxenesatzeko,
egin dezagun otoi. Zaude beti jauna zure herriarekin, eta zerutan misterioak ezagutarazi bizkin ez duenei, emaiezu lehen izatez barra utzirik, jainkozko bizi herriaren erara bizitzea Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bere ikaza itzakela